Lointek Gernika Bizkaiak 2018-2019 denboraldirako prestatu duen taldea aurkeztu du ostegun honetan. Gernikako taldeak, Mario López entrenatzailea gidatuta, aurtengo denboraldian izango duen lantaldearen aurkezpena burutu du Gernikako Arbolaren aurrean. Gernika Lumoko dela eta Gernikar guztiok harro sentitzen gara Women Eurocupen Gernika talde baten parte hartzerekin. Gure herriaren izena Europatik zehar erango da eta. Aurto gainera, berrikuntza bezala gura udalerrian jokatzea erabaki da. Ondorioz, udalertzarentzat alegin garrantzitsua ekarri du. Malosteko instalazioak moldatu behar izan ditugulako FIBak jartzen dabezan balditzetara. Baina azken finean, egindako inbertsioek Gernika Kebs kirol taldean bere eragina eukiko du. Bere arrobiko talde guztientzat onuragarria izango da eta. Azken batean, proiektu hau, naiz eta Gernika Kebs kirol taldearena izan, Gernikarrok berezkoa bezala sentitzen dugu. Gure herriak saskibaloia bizi du eta. Baina amaitzeko ezin dugu ahaztu Liga Dian parte hartzea. Estatu guztian gure herriaren presentzia egongo da, eta beste herrialde askotan gure udalerria eta eskualdea saldu egingo dozue. Gernika Lumoko enbasadoreak izango zarete. Lointek Gernika Bizkaiak Dia Liga eta Eurocup lehiaketetan parte hartuko du, eta ahalik eta garaipen kopuru gehienak lortzeko helburua izango du. Itziar Aristimuño, Rachel Van der Waal, Juana Molina Prados, Nayara Diez, Margaret Roundtree, Gintare Masionite eta Valeria Berezinskak osatutako taldeak. Gure liga 14an hasten da, baina lehenengo badaukagu Eurocupeko kortea, eta 8an eta 11an jolasten dugu, beraz partidu asko dekogu lehenengo bi astetan. Beraz 8an jolasten dugu, gero 11an berriro aste berdinean, gero Liga Dia hasten dugu 14an, eta Liga berriro hasiko dugu. Bi astetan uste dute 5-6 partidu jolastuko dugula, beraz erronka handia da guretzat, baina aurten 8 talde sartuko dira Erreginakopan, beste 8 talde sartuko dira playoffean, beraz, Europako horrekin eta ligako erronkarekin, ilusioaren handiarekin eta ea taldean ondo lan egiten dugun. Talde polita ikusten dut, joku oso alaia uste dute ingo dugula, eta ikusiko dugu zelan geratzen den, baina hori talde polita ikuste dut gure erronkak betetzeko.